Egun ondan hori, ni June Beitia naiz, eta oina esalduko dizuen nire ikasketa amaierako lana, deitzen dela kilometro zero bertako gastronomia. Hasteko pixkat laburtuko dizuet zelan antolatu duten aurkezpen hau, hasiko naiz pixkat testu ingurua eta aukeratutako lokalan kokapena eta saltzen, ondoren inguruko ekipamendu publikoei eta hainbat aldaketeri indieten analizi bat azalduko dizuet. Hau eta gero, hau kontuan edukita nire ideia, nire proposamena zein den azalduko dizuet. Ondoren bai teknikoki eta instalakuntzan aldetik pixkat duten ebazpena proiektu eta ideia honetan. Gero proiektu honi ze giro eman dioten argiztapena eta material eta kolorien aldetikan, eta azkenik hau guztia amaitzu eta gero atera duten ondorio bat emango dizuet. Nik aukera duten lokal hau Gipuzkoako herri baten kokatzen da, konkretuki Elgoibar herrian, eta honen erdigunean dau kokatuta Aitagirre plaza ditzen den plaza batian. Konkretuki aukeratutako lokala etxebizitza eraikin hontan dau kokatuta eta eraikin honeko behe solairua da. Behe solairu guztia okupatzen du, eta ikusten duzuen bezala eraikinak lau fatxada ezberdin ditu eta karratu forma daka. Eta fatxada guztiak libreak dira, ez dakate beste eraikinik pegatuta alde baten ere ez da. Eta bestalde, ikusten duzuen bezala, lokalan fatxada honek daka garrantzi handiena edo esentzia handiena espazio hontan, eta pixkat proiektua fatxada honetan oinarrituz ebatzi eta antolatu dut. Pixkat analizi zehatzaua indaz lokalan kokapenan inguruan, lokala hemen dau kokatuta, aipatu bezala Aitagirre plazan, eta inguruan hainbat ekipamendu publiko ditu lokal honek, esateten bezala herrian erdigunean dau kokatuta. Hasteko, hemen Elgoibarko kulturretxea egongo zen, non eraikin historikoa da, eta bertan noizian behin hainbat ekitaldi, kontzertu edo erakusketa antolatzen dira. Honen albuan, betianik Elgoibarren egondan merkatu plaza dago, eta aurten merkatu plaza hau itxin da, eta dau proiektu bat aurrera daude eramaten anbulategi berria bertan eraikitzekoa. Ondoren eraikinan parian, ikusten duzuen bezala, kotxeen aparkaleku bat dau. Eraikinan alboko eraikina gaur egun liburutegia da, lehen aintzina baten umeen eskola baten erabilera zakan, baina azkenengo urtitan erabilera gabe zauan, eta orduan liburutegi berrian proiektu egin dute bertan. Eta liburutegi honen onduan umeentzako parke handi bat dau, eta oinezkoentzat hainbat espazio publiko ere bai. Ondoren dagoen eraikina Elgoibarko musika eta dantza eskola da, non bertan bai ume, gazte eta nagusiak bertara jundia zen lanera edo ikastera. Eta azkenik hemen dago Elgoibarko plaza nagusian, bertan frontoia, eliza eta udaletxea dauden. Orduan, hau danakin esan dutena da, azkenean lokal honen inguruko ekipamendu publiko hauek eta eraikin hau guztiak eragiten dutena da bertatik hastian zehar eta bai azteukaretan ere bai, hainbat mugimendu eta jendea bertatikan asko ibiltzia. Pixkat analizi sakon hau egin da, eta azken aldian inguruan egon diazen aldaketak ikusitza, hemen jarri dizuet, aipatutako liburutegia lehen zela zauan, eta orain eraikina liburutegian erabilera eman da gero zelan gelditzu dan, eta ikusten duzuen bezala, hau da nire lokalan eraikina, eta proiektu hau itxerako orduan, bai eraikinan esentzia eta eraikinan formak eta materialak eta mantendu india, baina aldi berean toke modernago bat eman zaio, eta eraikinaz gain ere bai, inguruko parke ikusten duzuen bezala ere bai, espazio handia hartu, eta bai oinezkoentzat dan ibilbide honi ere garrantzia gehiago eman zaio, eta pixkat zabaldu ina oinezkoen zati hori, parkalekoen zatia txikia izan da. Eta gainera, liburutegi honetan, lehen ez dut aipatu, baina liburutegian erabilera izateaz gain, euskaltegia ere bertan kokatu da, eta gainera beste hainbat formakuntzare daude, informatikari buruz, edo beste hainbat formakuntza mota. Ondoren, aipatueten analizia hau itxerakuan, inguruan egon diazen aldaketak ikusitza, hau da lehen inguru honek zakan parkian eremua zenbatekoa zen eta gaur egun parkeak hartzen duan eremua zelakoa dan, eta aparkalekuak eremu handi hartzen zuten lehen, eta gaur egun zela gero eta espazio murriztuagoa dakaten aparkaleku hauek.
Eta orduanik honekin ikusten dutena da, azkenian espazio honik gero eta garrantzia gehiago ematen zaiola oinezkoentzat eta parke baten forma izateak aparkalekuak baino. Eta gainera, ipatu behar dut ere bai, momentuz ez dela onartu, baina bai dagoela proiektu bat aurkeztuta aparkaleku hauek azpiko aparkaleku bat bezala eraikitzea, eta orduan ondorioz, udana izango zen oinezkoentzat espazio peatonal bat, eta honek lokalari eta eraikinari emango zion beste balio bat, edo azkenean aparkalekuak parean eukitzea, pixkat ez da hain balioetsua, bertan parke handi bat edo naturakin zerikusia dakan espazio bat izateko. Eta, hau da gaur egun lokalan planta, gaur egun lokalak ez du erabilerarik, itxita dau, baina izan daban azkenengo erabilera izan da banku batena, eta ikusten duzuen bezala, lokalak hainbat espazio ditua bilera gelentzako, aldagela, komunak, kajero bat ere dauka, eta bezeroekin biltzeko hainbat espazio. Eta holan, lokala pixkat gainetik analizatzerak orduan, bai daude bai hemengo horma hauek edo eskinako horma hauek eta zutabe hauek ere bai pixkat atentzioa ditze dutenak edo zentzu handirik ez dakatenak espazio hortan. Orduan nik nire ideia ebazterak orduan bai izango ditut puntu horiek kontuan eta saiatuko naiz zentzu bat ematen horieri. Orduan, aipatutako hainbat ezaugarri, bai merkatu plaza itxin dela eta bertan ekoizleak saltzen zituzten produktuak gelditzu diazela langileak espazio fisiko hori gabe produktu horrek saltzeko edo erakusten izateko, iruditu zait ideia ona espazio gastronomiko bat sortzea. Espazio gastronomiko honek gainera zentzu handia badu, aipatutako ekipamendu publikoak eragiten duten jendian mugimendua bertatik, ikusitza nahiko aberatsa dela inguru hortan. Eta gainera, lokalak aipatutako esentzia edo fatxada horrek dituen beirate handi horiek eta ze argiztapen natural eta atentzioa ditzen duela pixkat espazioan ere kontuan eukita, ideia hau iruditu zitzaidan oso aberatsa. Eta euki ditut kontutan, hainbat espazio gastronomiko desberdin, Gijoneko Koai adibidez edo Bilboko Laoka espazioa. Eta, espazio, izan duten bezala, espazio gastronomiko bat izango da, baina izango ditu bi erabilera desberdin. Gaude dituta, bi erabilera hauek lokal edo espazio desberdinetan topatzia, eta beti, erosketak itxera leku batera jutia, eta bestalde, kontsumitzera edo edari bat hartzera beste lokal batera jutia. Orduan nahi izan dutena da, iruditzen zaitelako bi erabilera hauek lotura handia dakatela, eta gainera bertako produktuak eta horiek kontsumitza dakaten garrantzia kontuan izan da, bi erabilera hauek lokal berdinean diseinatzia eta lokal hori bi erabilera hauek ematea. Hortarako, beharren programa bat edo ze gune edo espazio desberdin behar zituen lokalak asintzan pentsatzen, eta alde batetik aipatutako kalitatezko eta bertako produktu horiek ekoizleak erakusten edo salgai izateko postu batzuk beharrezkoa ziala kontua honintzan, gero aipatutako edariak edo kontsumitzeko beste espazio batzuentzat taberna edo kafetegi baten erabilera izango dituzten beste bi postu ere beharko dira espazio hontan. Honez gain, aipatu duten bertan kontsumitu ahalko dela, mahai eta aulki batzuk ere bertan egoteko ere ezinbestekoak izango dira, eta ondoren, azkenean erosketak edo produktu horiek begiratzeko eta postu batetik bestera joateko, ibilbide libreago bat ere ezinbestekoa izango da. Eta gero pixkat araudia eta gauza teknikoak gehiago kontutan izan da, instalazio eta biltegi gela bat ere bai instalazio guztia kontrolatzeko, eta edo zer gauza langileak espazio pribatu baten gordetzeko, instalazio gela bat ere bai ezinbestekoa zen, eta azkenik, batu duten bezala, bertan bezeroak denbora pasatuko dutenez, komunak ere egotia ezinbestekoa zen. Orduan, hau dana kontuan eukita, nire diseinua azalduko dizuet, eta nire diseinua oinarritzen da gehien bat, esan dizuten bezala, fatxadak dakan, edo fatxadako beirate edo bau hauek dakan forma eta tamainoan aldetikan. Orduan, zein detena da, ikusten da zuen bezala, bau edo lehio hauek itxe dutena da fatxada azkenean bosatitan banatu, eta gainera dituzte, beirate batzu dakate arku forma eta bestatzuk forma karratuak. Orduan, nahi izan detena da, forma hauek eta bosati hauek eragiten dituzten norabide horiek, bai sabaian eta bai oin plantan ere
hori integratu da lotura bat egotia sabaia, fatxada eta oinplantako banaketen artean. Orduan, sabaia diseinatzeak orduan, egin dabana da, aipatutako hauek ezaugarri bezala edo kontuan edukita eta hauek baldintzatzen dituzten bost zati hauek kontuan edukita, norabide horiek jarraituz, sabaia ere bai bost espazio ezberdinetan banatu. Banatu ditut alde batetikan arku edo beirate hauen arku haueri erreferentzia eginez, arku forma jarri diet espazio horietan, eta beste bi espazio hauetan jarri dietena da altzairuzko elementu batzuekin, forma zurrunago edo zuzenagoekin eraiki edo diseinatutako sabaia. Gainera, sabaiak altuera handia duenez, joku asko ematen zian, sabaian alturaekin jolastia eta modu batera edo bestera sabaiarekin bost espazioik ere bai banatzea. Eta gainera, hauek diseinatzerak orduan, fatxadako norabidea kontuan eukiet, baina bestalde ere bai izan dut kontutan, aipatutako zutabe hauei zentzu bat edo espazio hortan integratzea. Orduan indetena da, arku hauen eskinak zutabeen parean jarri eta holan zutabea gelditzuko zian sabaiko forma hortan integratuta. Bestalde, arku formak izango dira sabai faltsu batek bezala eraikiko dira, igeltsuzko materialekin, eta besteak izango dira altzairuzko elementu batzuk aparte eraikiko direnak eta gero bertan kokatuko direnak. Orduan, oinplantan, oinplanta banaketa pentsatzerak orduan, aipatutako fatxada eta sabaian forma hauek kontutan eduki ditut eta pixkat hortikan jo naiz gauzak kokatzen eta espazioak banatzen, eta lehen izan dituten bai zutabiak, bai erdiko horma hauek eta bai hemengo bi horma hauek nahi izan diet pixkat ere bai zentzu bat eman eta espazioan integratu eta ez atentzio handia ez deitzea. Hortarako, zutabeeri sabaiko forma hauetan integratzeaz gain, ere bai, aipatutako tabernaren eta kafetegiaren barraren formak integratu ditut ere bai zutabe horietan. Holan, zutabe horiek izango dute geroz eta garrantzia edo gero eta esentzia txikiagoa espazio hortan. Eta gainera, ikusten baldin baduzue, tabernaren barrari eman diot sabaiko altzairuzko forma honen forma, eta bestalde, kafetegian barrari eman diot arku horren forma. Horrelan ere bai, keinu hori itxearen, fatxada eta sabaiko forma horieri. Bestalde, hemen dauden horma hauek ere bai, zentzu handirik ezakaten espazioan, eta nahi izan dut pixkat eskutatzea edo dakan esentzia hori kentzea. Eta hortarako, indetena da, aipatutako produktuak salgai egongo dira zen postu horiek horma hauen inguruan kokatu. Horren hauek izango dira, espaziontako postu horiek non produktuak salgai egongo dira zen. Eta gainera, berriro erreferentzia hitzeko, bai sabaiko eta bai fatxadako formeri, eman diotena da forma kurbo hau, oinplantan ere berriro erreferentzia eginez forma horiei. Eta azkenik, ohartzen baldin bazerate, bai fatxada eta bai sabaiko forma horiek simetria bat osatzen dute. Orduan nahi izan dut, ez forma guztian, baina bai oinplantan modu batera edo bestera simetria hori ere bai erakustia. Eta hortarako, horma haueri zentzu hori emateko, hemen kokatu ditut, bai instalazio gela eta komunak, txia diazen espazio bakarrak dianak, eta holan simetria bat osatu dut, oinplanta definitzerako orduan. Eta hau dana, azaldutako hau dana kontuan izan da, hau da nire proposamena edo nire espazioan oinplanta, eta pixkat kokatzeko, hemen ikuste dituzue bi sarrera daudela, non sarrera hauetan ibilbide espaziontara ailegatzen zeran, eta hemen aipatutako postuak egongo dira, non ekoizle bakoitzak bere espazio izango du produktorek erakutsi eta salgai izateko, eta bestalde ere bai, hemen aipatutako tabernan barra egongo da, eta hemen kafetegiaren barra ere bai, eta esaneten bezala espaziontan kontsumitu ahal izango dira zen hemengo produktuak eta bai hemengo edariak ere bai, hemen kokatu ditut mahai batzuk, mahai bajuak, mahai altuak eta banko batzuekin espazio geldiago batzuk edo mugimendu handirik ez den egongo espazioak definituz. Eta hemen azkenean, hori instalazio gela eta komunak egongo dira, irisgarria izango dena, araudia kontutan izan da. Eta gero azkenik, hemen ibilbidea dan espazio libre hontan, bai kokatu dut geldiune funtzioa izango duan altzari bat, zurezko altzari bat izango dana, gero ikusko dezuena, eta hemen kokatu ditut bi banko formako elementu hauek eta erdian apal bat, azkenean geldiune
geldiune funtzioa izango duana. Ibilbide honetan zabizenean, momentu ere ematen ez baldin badezu nahi, eseri eta lasai zehose hartu edo zer kontsumitu eta zerbait azkarne baldin badezu prau, bertan apoiatzeko, norbait itxaroten baldin bazabiz, bertan itxaroteko momenturen bat, edo ibilbidean geldiune puntu bat ere bai egoteko. Eta horrez gain, honei beste erabilera bat ere eman diot, ekoizleak produktu berriren bat edo produktu espezialego bat nahi baldin badabe erakutsi, bertan edukiko dut aukera jartzeko, bezeroentzat doainik eskaintzeko eta edozein probatzeko, eta nahi izan ezkero, gero postuetan produktu hori erosteko. Orduan, ikusteko pixkat dauan lotura plantan eta fatxada eta sekzio definitiboakin, ere proposamenakin, ikusten duzuen bezala, sabaiak argi eta garbi 5 zatitan banatzen dago ere bai lokala, hemen alturan ikusita, eta ikusten duzuen bezala, sabai faltsua dauan espazio hauek, izango dira espazio geldi hauak, non ez da inbeste mugimendu edo jendia ez da gehiagi ibiliko. Eta ibilbidea diazen bi espazio hauetan, sabaia altu haua izango da, eta azkenean zela bertan jendia aurrera tatzera ibiliko dan, eman diot espazio horri altuera handiagoa. Eta hemen ikusi aldezue, proposamenan fatxada ere bai, zelan 5 zati hauetan banatzen dan, eta bi sarrerak hor kokatzen diazen. Gero, pixkat, alderdi teknikoan sartuz, postueri nahi izan diet, kaxa baten itxura edo espazio txikitxoak bezala diseinatzerako orduan, eta orduan izango dira, ikusten duzuen bezala, zurezko postu batzuk. Postu hauek, aurrean izango dute modulo batzuk, non bertan ekiko dituzten produktuak erakusteko eta saltzeko prest. Eta modulo hauek diseinatu ditut batzuk mugikorrak izango dianak eta bestatzuk ez diana mugikorrak izango. Ikusten duzuen bezala marrazki honetan, hemen markatuta dauden modulo hauek mugitu egingo dira, eta honen funtzioa izango da saltzen dagoen langileak postutikan irtetzeko eta sartzeko arazorik ez izateko. Orduan, erabileraz gain, beste bi forma ezberdin daude, kurboak diazenak eta karratuan forma dakatenak, orduan guztira 4 modulo ezberdin eraikiko dira. Alde batetikan karratu diazen bi, bat mugikorra eta bestea ez, eta forma kurboa dakatenetan, bat mugikorra izango da eta bestea ez. Eta hauek ere bai, zurezkoak izango dira. Bestalde, izan duten bezala, postu hau eri eman nahi dietenez, kaxa horren itxura eta dana zurezkoa izatean itxura hori, hemen ikusten duzu xehetasun bat, non ikusten den sabai faltsuan norarte gelditzuko zen, baina nik kaxa horren itxura emateko ingo detena da, zurezko horma batzu montanteekin eta bi plagakin eraiki sabai faltsura arte, eta azkenengo pausu bezala zurezko sabai faltsu bat eraikiko dut xafla vertikal batzuekin eta plaka bat gehituz, eta holan postu horieri emanez kaxa horren itxura. Ondoren, pixkat eolan azkarrea saltzeko, tabernak eta barrak dakaten, tabernak eta kafetegia dakaten, barra horrek barnealdean ze gauza ekiko dituan eta pixkat ideia bat itxeko, hemen ikusten duzuen bezala, izozgailua eta ontzigarbi gailua, eta hainbat apal, eta zaborra botatzeko zaborrontzi bat izango dute barran barruan, eta gainera araudia kontuan izan da, indetena da, espazio bati ere bai, eman edo egokitu edozein pertsonak eskatzeko aukera izateko neurri eta formaren aldetik. Eta kafetegian antzerako zerbait, bai kajoi batzuk, izozgailu bat ere bai, eta ikusten duzuen bezala sabaiko formak, eta hemen ere bai, araudia kontuan izan da eta egokitzeko edozein publikori izateko kapaz eskatzeko edo zer gauza, hemen jarri ditut ere bai neurriak araudia kontuan izan da. Eta instalazioen aldetikan, iturgintza eta saneamenduan instalazioa instalatu dut bai kafetegia taberna eta komuneetan, non ura instalazio gelan egongo den galdara baten bidez berotu ingo den ura eta beharrezkoak diren espazioetara banatuko da, eta iturgintza instalazioa sabaitik egingo da, saneamendua zorutik jungo denez, erretzaua sankokatzia sabai faltsuan lurrian baino, hemengo hodi hauek saiestea saio basalako. Eta gero, araudia kontuan izan dut, bai diametroak eta maldak definitzerako orduan.
Bestalde, argiztapen eta elektrizitateari dagokionez, aipatutako 5 norabide hauetan banatzen denez lokala, 5 zirkuitu ezberdin egongo dira elektrizitatean aldetikan, espazio bakoitzak bere zirkuitua edukiko duana, eta bai nahi izan dut pixkat markatu zeharkako eta argi zuzenan arteko nahasketa, bai espazioak lasai egoteko edo kontsumitzeko dian espazio geldi horietan zeharkako argia kokatuz, eta informazioa benetan eman behar duten espazio horietan argiztapen zuzena edo fokoak instalatuz. Eta gero, zutekiko babesan instalakuntzare ezinbestekoa zen, eta kokatu ditut 2 suitzalgailu lokaleko espazio danak babestuta egoteko, eta horrez gain beharrezko seinaleztapenak jarri ditut, edozein arazo egonez gero, inork ez edukitzeko arazurikan lokaletik kanpora irtetzeko. Eta azkenengoz instalazioen aldetikan, klimatizazio eta aireztapen instalazioak instalatuko dira ere bai, biak izango dituzte 2 zirkuito ezberdin, lokaleko alde batean eta bestean, eta klimatizazioa erabiliko da bertako temperatura egokia izateko, bai berua dagoenean hotza botatzeko eta alderantziz, eta aireztapenare bai, kanpotikan lehioen gainean zulo bat inda, kanpotik hartuko dute airea eta beharrezko airea bota, jaso eta kanporatu egingo du sistema honek, eta holan lokalean aireztapen egokia sortuko da. Eta gero giroari dagokionez, gehien bat produktu natural edo bertako produktuari erreferentzia ditzeko nahi izan dut asko erabili material naturalak edo pixka saiestu beste material horiek, eta ikusten duzuen bezala, nahiz eta guztien pixkat material antzerakoak erabili, bai nahi izan dut espazio bakoitzak edo 3 espazio nagusi hauek bakoitzak bere esentzia izatea. Orduan, postuei dagokionez, indetena da sabaidana mikrosementuzkoa izatea, eta baita tabernan eta kafetegian ere bai, baina gero, zoruan materialak aukeratzerak orduan, espazio bakoitzari material desberdin bat eman diot. Kafetegian kolore neutroagoak erabiliz, indetena da lur baldosazko beige kolorezko lurra aukeratu dut, eta tabernan zurezko lur pixkat potente edo kontraste gehiago sortzen daban koloriekin. Eta bestalde ere bai, altzariak aukeratzerak orduan, tabernan izango dira pixkat kontraste handia sortze duten edo kolore ilunagoa dituzten altzariak, eta kafetegian adibidez, kolore neutroago edo suabeagoak erabili ditut. Eta postuak lehen aipatu dituzten bezala, zurezko kaja baten itxura izango dute. Eta pixkat infografia batzuk erakutziko dizkizu eta aipatutako dana hobeto ulertzeko, eta hemen hasten naiz, tabernan espazioetikan zelan ikusiko zen merkatuko postu horiek, eta sabaian formak zela interpretatzen diran ere bai, ikusten duzuen bezala, arku forma dakaten sabaioetan LED tira jarri ditut, pixkat gehiago markatzeko arku forma horiek, eta gero informazioa beharrezkoa den espazioetan, aipatutako foko horiek jarri ditut. Eta hau da, lehen esan duten altzaria egongo dana ibilbidean, nun, edozein pertsonak esertzeko edo zerbait apoiatzeko, edo aipatutako langileek beraien produktuak bertan jartzeko, erabiliko dana. Hau antzerako infografia da, baina pixka jarri dut hau ikusteko alde batetik bestera zelan ikusiko zen espazio dana. Eta zelan dana azkenean elkartuta dagoen eta dana espazio guztia bat dana. Naizta, bai sabaia eta bai zoruen bitartez espazioak pixkat banatuta egon. Eta ikusten duzuen bezala, hau izango zen. Gero pixkat bestaldeko zatia ikusita, argi eta garbi ikustera zelan beste estilo edo beste giro bat eman dioten kafetegiari tabernatikan, azkenean bertan salduko dira zen edariak, izango dira gehiago alkoholgabeko edariak edo kafe batzuk edo pixkat goiz baten momentuan edo hartzeko edari batzuk, eta tabernan salduko den edaria izango dira pixka gehiago atzalde gauean erateko edariak. Eta hemen ikusten duzu ere bai, zelan banatzen dira zen 2 espazioak, eta sabaiak dakaan esentzia hori espazio hortan. Eta hau gero, aipatu olden postuak zelan izango dira zen, baina ikusteko pixkat postu guztiak zelan gelditzuko ziatzen alde batetik bestera, eta zela izango dituzten modulo hauek non bertan produktuak kokatuko dituzten, bestain bat apal izango dituzten barruan edo zer gauza lagatzeko, eta ere bai, bertan kontsumitzeko zerret prestatu bihar baldin badabe beraien produktuetatik, hor ere beste txoko bat izango dute hori prestatzeko. Hau pixkat ere bai ikusteko bestetik zela ikusiko zen taberna, hemen aipatu beten hori altura ezberdin batera jarritza edozein pertsonatat egokituta egongo dana.
Eta gero, azkenik, enbeste aipatu duten fatxada eta sabaian forma horiek ondo ulertzeko, hemen jarri dizuet infografia hau, non ikusten den kanpotikan zela interpretatuko zen lokalan fatxada eta barrualdea ere bai zenbat ikusiko zen, beratea dakaten forma eta tamainan aldetikan, eta bestalde ere bai, sabaiak eta fatxadak dakaten lotura hori pixkat argi hau ikusteko. Eta, ondorio bezala nik ateratzen dutena da, pixkat espazio hauek diseinatzeak dakan garrantzia, benetan herri txikietan edo herrietako ekoizleei lana eman eta dakaten garrantzia jakitzeko bertako produktuak kontsumitzeak. Nere, gero eta ohitura gutxio dago produktu horiek kontsumitzeko, eta ezinbestekoa da herri bat aurrera joateko produktu hauek kontsumitu eta erostea. Eta hori. Eta hoen galderaren baldin badakazue, prest nago erantzuteko.